guztio batera. Baitugu, hitzordu baterako deitu nahi zaitugu. Eragile den oro dugu helburu, zegu geure hezkuntza mugitu nahi dugu. Zerekiko gara, gorda kritiko, ahuldu dugu jada, baina ez esan kitxo. Desagertarazi nahi baitugu betiko, talurperatu arte. Ez dugu etxiko, azaroan amaie, dugu bai egingo, ohiko egun beltzean lelo hau sartuko, gu geure hezkuntza da bai ez ara ahaztuko, azken aste honetan, erabili Franco